Kaixo, ongi etorria. Pentsa ezagun bigarren mailako ekuazio honen soluzioak bi hauek direla egiaztatzea eskatzen digutela. Orduan zer egin behar dugu? Isaren ordez jarri 3, isaren ordez jarri -3 erdi, eta ikusi bi atalak berdinak ateratzen zaizkigun edo ez. Azalduko zut nola egiten den. Lehenengo mailakoekin egiten den antzea. Isa kentzen da, eta adibidez jartzen da 3. Horra izango izanke horrela. Bi bidean, 3 berbi, ken, 3 gehi 5, hain ez isa kentzen eta jartzen beti zenbaki berdina, 3. Berdin, bi bidean, 3, hemen puntua jarri behar da, ze bestela 23 atako litzaiguke, hori bider da, gehi 4. Parentesi barruko egiten dut, 3 gehi 5, 8, horran izango izateke hemen 3 berbi 9, horran dugu, erantela. Bi bider 9, ken 8, berdin, bi bider 3, 6, gehi 4. Horran, hau zen bada, hemen 8, ken 8, eta hemen 10. Hemen 8, ken 8, da 10, egiaztatu dugu, bi atalak berdinak atazaizkigula. Jarrita 3. Horran, horren guazen ikustea bestearekin. Da, berdinak, baina jartziko dugu, parentesi artean, -3 erdi, ken, hemen berdin, -3 erdi, gehi 5, berdin, bi bider, jarriko dut horrela, -3 erdi, gehi 4. Berraketak eta parentesi barrukoak egotugu lehenengo, ezta? Horran, hau zen bada, -3 erdi, bider -3 erdi, da, 9 laurden. Eta hemen jartzen dugu bi, bider, ken, hemen batuketa egin beharko dugu. Orduan, izango izateke, -3 erdi, gehi, hemen bi jarriko dugu baita ere, zerrekin bidertu dut, bikin, izenatzailea bikin egiten badut, zenbakitzailea ere bai, bider bi, 5 bider bi, 10. Zenbat hau, -3 gehi 10, izango izateke, 7 erdi. Horran, parentesia behar du, ez positiboa eta zeigulako. Horran jarriko dugu horrela. 7 biren, berdin, hau zenbat izango izateke, izenatzailearekin, bat bider bi, bi bider -3, -6. Gehi 4. Jarraitu dezagun, egin dezakegu, bi bider 9, 18. 18 laurden, simplifikatuta da, 9 biren. Beste modu bat azkarragoa izango izateke, egiten dut bi bider 9, eta abian dut bi bider bi. 9 biren. Bietan, eta zer 9 biren. Hau da, 9 erdi, ken 7 erdi. Hau zer bada, -6, zati bi da -3, gehi 4, horren, 9, ken 7 da 2. Eta -3 gehi 4 da 1. 2 zati bi da 1. Horren, hau ere egiaztatu dugu. Hau da, bi hauek soluzioak dira. Ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!